Epa ondarrutarrak, izelako azalpenik emon baino lehen, eskerrik asko osasun zentroko danon parte zehoen txaluk eta babesatxik. Gauzak ondo gazetzen, eta holan jarraitzu bir dugu. Koronavirusari aurre etxi danon arduri da eta norberan beran buru zaintzi, alboku zaintzi beba da. Erritzar danon biharra da edapena gelditzi. Horretako aditu nahiuk bete eta etxin gehatu bigaz. Urten biharra badauka benin, badakizue, metro biko segurtasun tartin manteniu, nusuk, bezarkadak eta esku emoti beste bateako laga eta baberezko mukizapisak ibili. Eskuk sarri-sarri eta ondo garbitzu uraz eta jaboiaz, batez be kaleti bueltan. Adineko ondarrutarrak. Ez dakazue izelako derrigortasunik etxetik urteteko. Hortxe dakau zenidik lagunak edota herriko gazte bolondresak. Mandatuk eta etxeko laguntzi berbazu deitzu daletxa eta listo. 608 22 9 7 5. Seguruen etxingaz. Amaitzeko, ez bazase ondo sentiuten deitzu zasun zentrure. 9 lau 602 7 9 Eta zuen beharran araberan ahalik eta hobetuen hartatuko zautzu hau. Momentu gatxak eta gogorra diz. Ez herriek emon da aurrera beti. Egun bat gutxiago falta da normaltasunean bueltateko. Haupa, begonaz, medikunaz eta biharrenena zenin neube etxinaz. Gauzatxo batzuk, gogoratzeko. Esku garbitzu birdouz ondo. Uraz eta jaboiaz nahikure. Hartu denpori esku garbitzeko. Importantireta. Lantxenik. Gogoratu eskukin ez gazela, arpexi ikutzen ibili bir. Eta maskariala berdauzela katarro eta estulerakarren jentintzako. Geixenok etxin pasakorou eta jente batek ospitxala bikorau. Orduan danon konture bebai zerbitzuk ondo ibiltzi. Dudaik ero bakazue deitzu ambulato isure, ero osakidetzako web horrixetan da zen telefonuta ero web horrixak ibili. Bueno, gogoratu, esaz bakarrik, dano gazamen, eta elkarren laguntzi birdo baudan aurre atateko. Eutzi.